Bigarren txanda irekiko dugu, Kano jauna. Sí, muy brevemente. Al inicio de la réplica ha sacado a colación algo que yo por lo menos había comentado, separar lo que es expresión artística y lo que es expresión política, entre comillas, todo, y que es difícil separar, y estoy totalmente de acuerdo. Toda expresión artística lleva un pozo mayor o menor de expresión política o de expresión social o, en fin, de lo que estás viviendo, ¿no? Pero, y también he dicho que es difícil separar. A ver, yo, mi experiencia personal, pues uno responde muchas veces en función de la mochila que lleva encima, ¿no? Y voy a poner un ejemplo extremo, para que se me entienda bien, real, y gracias a Dios ya pasado. Pero yo he sido 16 años concejal en Andoain, y había expresiones artísticas. Una de ellas, durante años, estoy hablando de años, era poner esquelas en las paredes en las que aparecían 5 personas. Bueno, al final terminó con 3, porque 2 de ellas habían sido asesinadas. Quiero decir, sé que es un ejemplo extremo, pero el concepto de censura, hombre, en algún momento hay que ponerla. Ponerla en el sentido de llegar a un acuerdo de lo que es permisible o no es permisible al expresar una visión o opinión política. Yo no estoy en contra de ninguna opinión política, pero sí puedo estarlo de cómo se manifieste esa opinión. Y sí, aunque me hayas dicho y tienes toda tu razón, a mí no es lo mismo un mural artístico, por muy componente política que lleve, que no un pasquín político, con todos los respetos para lo uno y para lo otro. Y yo no conozco Zumaya en el sentido de lo que está ocurriendo, no tengo representante tampoco, con lo cual no tengo información, pero por lo que escucho, la única forma de resolver el enconamiento que pueda haber es la representación política legítima digamos y la representación social, que se pongan de acuerdo en un mínimo, en unos mínimos que seguro que no satisfarán a nadie en su totalidad. Ahora, yo quería dejar bien claro el concepto de límites, poniendo algo muy extremo que gracias a Dios hoy ya no se da. Eskerrik asko, Gude jauna. Sí, gracias, señora presidenta. Creo que este debate, ¿no?, ante el límite de qué es lo artístico, qué es la representación política y qué expresión política puede hacer daño o no, si es que hace daño, o si hacen daño o pueden ser ofensivas, ¿no?, como en el caso que ha mencionado el señor Cano. Pero el tema es, en el caso de Fumaya, hablando del caso de Fumaya, es que no ha habido ni debate ni aportación, que directamente se ha ido a la prohibición, ¿no? Y que se está trabajando ahora mismo en esa ordenanza. Entonces, el problema es, y creo que coinciden conmigo, es que no ha habido un debate, no ha habido una participación antes de esa toma de decisión, ¿no? Y obviamente que un ayuntamiento elegido democráticamente tiene legitimidad, eso no creo que nadie lo cuestione. El tema es que esa legitimidad de ganar elecciones no te da permiso para hacer lo que tú quieras. Quiero decir, y en este caso parece ser que ni siquiera esa prohibición venía del programa electoral. Yo no lo sé, supongo que por lo que se ha mencionado, venía dentro del programa electoral del partido gobernante. Entonces, claro, es importante que esas decisiones, que además pueden, digamos, en cierta manera, digamos, coartar la libertad de expresión o digamos, la libertad artística en este caso también, se haya un debate y más viendo la oposición y el movimiento que había en la calle, no solo vuestros, sino de otros sindicatos. Y nada, una vez dicho esto, simplemente agradeceros y
daros mucho ánimo, muchas gracias. Zuri, Marañón Andrea. Sí, así es. Efectivamente nos conocimos. Y nos conocimos, te voy a decir por qué. También porque precisamente al hilo del tema que estamos tratando hoy, que es precisamente la libertad de expresión. Habías tenido un juicio, te aplicaron la ley Mordaza y precisamente desde el Partido Socialista te apoyamos. Te apoyé yo personalmente y te apoyó Eneko Andueza, que era portavoz en Juntas Generales aquí. Y de ahí precisamente nos conocimos y nos cambiamos los teléfonos. De verdad, yo creo que nos habéis puesto en contacto, pero da igual, es lo de menos, porque estoy ahí, mira, Alex lo sabe, me conoce también de sobra, y cuando queráis y cuando haga falta y para lo que sea necesario, y creo que en este caso lo es, de verdad poneros y estaremos en contacto. Quería terminar señalando una cosa. Efectivamente, hay que separar en esta cuestión varias cosas. Una es un municipio que está compuesto por un mobiliario, por unas calles, etcétera, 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 que hay que proteger y que hay que cuidar. A partir de eso entran diferentes formas de actuaciones, desde el ámbito artístico, desde el ámbito social, desde el ámbito político, desde el ámbito que sea, pero hay que regularlas para el mantenimiento, yo creo, del día a día y de la fisonomía y de todo de un determinado municipio. Y para eso se establecen ordenanzas en Zumaia y en todas partes del mundo mundial. Otra cosa es cómo se hacen esas ordenanzas y cómo se regula todo eso en el municipio, y creo que es lo que hay que hacer de verdad. No estoy de acuerdo con una cuestión y lo planteé en su día en el ayuntamiento. Y efectivamente tú en el momento que hagas un decreto, una ordenanza, lo que sea, lo que tienes que poner es qué espacios y qué no ocupar. Pero no marques tú nunca el contenido desde un ayuntamiento. Para eso se firman los carteles o demás y vienen otras cuestiones posteriores como pueden ser los juzgados, etcétera, etcétera. Pero no puedes marcar tú desde un ayuntamiento cuál es el contenido de lo que se va a poner. Pues delimitar los espacios, estar más de acuerdo, no de acuerdo. Y eso es así. Y si eso ha sucedido, yo no estoy de acuerdo, pero es que ya lo manifesté también. Y en este caso creo pues, que habrá que seguir hablando y habrá que continuando desde la legitimidad. No olvidemos nunca que da la elección de los representantes que tiene Zumaia, que en definitiva son sus concejales, apoyado por todo el resto, pero siempre la legitimidad primera la tiene el Pleno y los concejales que han sido legítimamente elegidos en unas elecciones. Sin más, y gracias por venir hoy. Zuri, Agirrezabalaga jauna. Bai, bueno, hemen entzundako gauza batzun arira, gauza batzuk etorri zaizkit burura, eta ez nuke lagatzen pasa nahiko, gauza batzuk etorri zaizkitelako burura. Bueno, alde batetik aitatu da, eta adibide bat jartzezun Juan Carlos Canok, beak ezagutu izan ditula eskela batzuk, eta bar, bostzeakoak, eta bar, bakarrik adierazi nahi detena da, badakit beak ere horrela adierazi du, que era época del pasado y tal, bakarrik adierazi nahi det, hau gertatu aurretikan, era personaleko kartelak eta zeak isofakto kentzeziala, ez ginala zai eoten astelen eta ostegun eta, horiek isofakto kentzeziala. Beste gabe, bentsat, adierazteko pizkat egoera orokorra Zumaiko ere zeintzan, bentsat, a titulo informatibo. Beste hausnarketa batzun artean entzun izan dut, oaitu dut baita ere, legitimitatea, pleno batek daukan legitimitatea eta erabakiak hartzeako garaian, horren inguruan hitzein da eta bat iten dut, ez? Azken finean demokratikoki 4 urtetik behin udaletxe bat aukeratu beharra dago, eta batzutan sentido batian eta beste batzutan bestetan egoten da, ez? Eta noski bertan hartzen dian erabakiak errespetagarriak dira, hori dalako zentzu demokratikoa, ez? Eta aitatze esan baita ere neurri horretan eta zentzu horretan hori ez dela inoiz inposaketa baten adierazgarri, ez? Hau esaten dut, hain zuzen, aurreko legealdian beste erabaki batzuk hartu genitunean, inposaketa hitza asko aitu izan gendurako, eta konkretuki, atezaten inguruko erabakia hartu gendunean, guri esate zitzaigulako inposatu ingendula, ez bakarrik Zumaian,
baizik eta Gipuzkoako hainbat eta hainbat herritan. Eta hori esaten dut, hain zuzen, eta oain ja berri bat ematean joa burura etorri zaitena, hain zuzen, inposaketa horren aitzakian 2003-2007 legealdian, goizgunden gobernuan, beste EAJ-zion garai hartan gobernuan, jarri zan, Zumaian danok ezautzen den, eskela eta banduetako zea txiki bat, dano dakien bezala, zubi txikian, beko plazan, eta bar jartzen dianak. Eta ohiturak esaten dan bezala geho lege egiten du, ohituraz, horrela jarraitu izan zen, 2012 o 2013 urte arte, nun hain zuzen inposaketa horren aitzakitan, birziklapenari bai atezatekoari ez izeneko plataforma batek, nun, por cierto, bain desagertua daun, bere kartelak han jartzen hasi izan. Eta guk ez gendu inolako ordenik eman kentzeko. Eta ez dan kentzen ez astelen eta ez ostegunetan. Naiz eta ohituraz, haren jartzeko lekua zan eskelantzat eta banduentzat ez. Eta hain zuzen, ohituraz arau bihurtu zan ura puskatu intzan edo puskatu intzuen garai hartan lehen esandetan bezala talde horretako bazen baitzuk, ez? Eta anekdota moduan gogoratu behar dut talde horretako burua hain zuzen gaur egungo alkate dala, ez? Eta hitzen ditutenean horrelako argumentuak ematen ditula, pixkat ez dakit, batzutan pixkat kontra jarriak ere iruditen zaizkit, ez? Hau azken finean nik usten dut, eta lehenoko harira bueltatuz, nik usten dut ez daukala. Egitea esango dut, nire ikuspuntutik alderdi politiko jakin bat edo beste baten aldeko edo daukan iritziaren inguruko ezer. Nik uste dut atzien beste zerbait daula. Segura asko Zumaiaren barruko beste espektro bat egun biharko guinak hori ulertzeko. Hemen ere aitatu da baita ere beste adibide batzu jarri dian nik ez nekizkienak eta pixkat beste zentzu batean eramaten duenak. Eta nik uste dut hori azken finean erabakiko dela, beste gauza dana bezalaxe, arazo bat etzion tokian arazo bat dao, guain, eta arazo dao neurrian, arazo danak bezalaxe, eserita, hitzein da, eta espero dut horrela izatia, lehen baina. Eta eskerrik asko. Zuri, Ezaizabarrena jauna? Bai, eskerrik asko, nahiko laburrean kasu hontan, guk talde bezala ere posten gera, ez? Azkenean zilegitasunari buruz nola baitere lehenengo interpretazioa eta lehenengo esaldia ziabogaren bidez aldatu egin dezula, ez? Osea, ja ez da tokatzen dela, ez? Demokraziaren bidez batzuk arduratzen dira gobernutaz eta batzar nagusitaz eta kasu hontan Zumaian, ez da zozketa bat. Askotan hizkeraren erabilpenak oso anitzak dira, oso bereziak, eta zuen lehenengo aipamena izan da, tokatzen zaiena, ez da tokatzea, ez da zozketa bat, da demokrazia. Eta demokrazian behintzat, ikuste hemen guztiok onartzen dugu bere araudiak dituela. Beste galdera bat honen inguruan da, hain zuzen ere, eta hori bai ulertu dut oso argi eta garbi, zenbait erabakitan zuen taldea ulertzen duela giza eskubide batzuen urraketak direla. Kasu honetan zuen kontra, hori ulertu dizue. Galdera zuzena da, ea aurkeztu egin dezun inongo elegiterik, inongo salaketarik, inongo eskaerarik, arartekoari edo inongo erakundeari hainbat eta hainbat giza eskubideen kontrako erabakien inguruan, da galdera zuzena. Eta azken finean hemen eztabaidatu dezakegu, bideratu ala ez, gure eskumenak mugatuak dira, baina norbaitek sentitzen denean beraien eskubideak urratuak izan direla, normalean aurkezten da elegite bat. Gauzak behar bezala finkatzeko. Orduan ez dakitea hori egin dezuten ala ez. Gero azpimarratuko genuke baita alde bezala, harridura ez, eta susmoa bat zegoen. Zuen taldea erabakita dauka ez eskatzea baimenik. Zuen ekitaldiak bideratzeko, hori garrantzia handia duena. Da jarrera bat, baina, hori guztiak egiten badegu, asmatu irikintzan, asmatu taberna bat jartzeko, asmatu aste nagusiko zine ziklo bat ondartzan egiteko, inork ez badu egiten, edo eskatzen baimenak udalari, gobernuari eta abar, berriz ere ez da Pompeia bihurtuko gara beste gizarte eredu batean, eta arazoak sortuko dira. Agian egun hortan pilotalekuan arazoak konpondu zen. Baina beste arazoak sortu leizke, baldin eta zuek
ez badezu aldatzen zuen jarrera. Nik uste antolatzeko gauzak gune publikoetan normalean eskatu behar dira baimenak, hori gomendio bezala besterik gabe. Hori gero askatasun guztia duzu egiteko zure bidea, noski. Eta bigarrenik, oso importantea ere, baita ere jakin izan dugu Erribera kaleko horma hori pribatua dela. Hombre, hori bere garrantzia badu, ez? Nik uste bidea badago ere, lehen aipatu esan den bezala, adostasun bat bideratzeko, bilatzeko, tokiko arau berri hortan zuek ere parte hartzeko, eta zure argudioak eta zure proposamenak egiteko, eta gero erabaki bat hartuko dela osoko bilkuran, ez? Eta nik uste, adostasun hori lortzen baldin bada, hobeto, ez? Baina bi puntu horiek nik uste bere garrantzia badute, eta agian gomendio bezala nik uste komenigarria izan daiteke pixkat zuek aztertzea hori, eta ez badezu baimenik eskaten inoiz, beti ere egongo direla arazorik, baina, besterik gabe, eskerrik asko. Zuri, Asier, Jose Antonio? Bueno, errepikatu da pixka... Orokorrean, pixkat ez da baita gai dagoena, neko ekipatutako inguruan, ez dakiz esan dugun tokatzen zaioena hitz izango da, baina, bueno, garaian garaiko ardura izatea tokatzen zaiona izate denuna. Por supuesto, jendea bozkatutakoen arabera, ez dakit ondo giza eskubideen urraketa, ostia, hitz handia dira. Gurea, erakutsi duen bezala da, leku askotan ematen den eztabaida baten isla txikia, 10.000 pertsonako herri batean, eta ez dakit, pixkat alarteko eta kontu guk eztabaida sustatu nahi dugu, eta jakina gauza batzuk egiten dira guri gustatzen zaizkigunak, baina kontua ez dakit, judizializatzea, adibidez. Kontua are gehiago hortik atera nahi dugu. Artean nahi dugu debeku eta zigorretatik, eta are gehiago, oraindik eragile gehiago nahaztu ditzakzena egoera, porque konponbidea oso horreza da. Eta herrian bertan dago, eta gainera eske ezagutzen dugu onerako eta txarrerako, Zumaian nolabait badagola elkartzeri, badagola hitz egiterik, ez dakit, ez da hiri handi bat. Eta baimenena, eske hori da, funtsa, are gehiago, gure kale guztionan parte hartze duten eragilek eta pertsonek, bere taldetan, zer egitera doazenean, baimena eskatzen dute, leku hau egiteko, beste leku hau hitzaldi bat emateko, noski, baliabide publikoa dira, eta horiek nolabait erabiltzeko nolabait bideratu behar da, jakina. Inork ez du planteatu edo zein momentutan bi urte hauetan, hau izan behar dela, hartu eta egin zazu nahi duzuna. Denona denez, alegria, inork ez du hori planteatu. Inoiz, inon, porque ez daka nondik heldu. Kontua da, eta kasu honetan, baimenarena zentrala da, porque hori da funtsean dagoena. Aeka dijoanean, korrikaren inguruko pankarta jarri nahi tula eskatzera, ni ja hori pixkat, ja arraro egiten zaide, ze kalte egingo du pankarta bat korrikaren inguruan, hori azteko. Baina, bueno, gaia horrela dagonez, eskatu. Zergatik politikari batek ze irizpideren arabera esan behar die, ezin dutela jarri bi astelenago eta bakarrik aurreko 4 egunetan. Adibide zehatz bat jartzearen Zumaikoa, korrika honetan. Zeren arabera da hori? Hori da, tokatu zaiona, hor ardura hori izatea, eta tokatu ditzazen nahi dut, aukeratu izan delako, baina bera hor dago, eta momentu horretan, esan nahi dut, 5 egun. Eta jazta, ateratzen da, norberaren zeatik, zilegia da, bai, ardura hor dago, baina esaten duguna da, hori baino konplexuagoa dela kontua, hori baino, ikuspegi gehiago daude, eta gainera, izaiten ari garenean norbaitek, beste bati, debekoak esatea zer egin ala ez, behintzat, oinarria dela bidea, oinarria dela eztabaida, orain hemen egiten ari garena, hitza eta erabakia gehituko bagenio prozesu batean, ez dut uste inor. Eskaltetuta, agian gustatuko zaizu gutxiago gala gehiago, aterako zena, baina kalterik ez, nire ustez. Eta
Eta beste gai oso polita ez dugu asko jorratu, baina eta kontu honen benetako kontrasanak eta horateatzen dena pribatua eta publikoaren kontua. Pareta hori pribatua da, baina diru publikoz garbitzen da. Ezta? Bueno, eztabaida bada. Alegia, nik nahi baldin badut nire etxeko fatxada bizi berritzea, pintada bat egiten dut eta gero udalak garbituko du. Ez? Hori puntu batetik esan nahi dut. Osea, nahikoa da hori, osea, nola kudeatzen da hori guztia? Badazkagu beste 11 eraikin pintauta daudenak eta ez direnak berriro margotu. Ni ez naiz esaten ari hori gaizkiela ondo dagoenio, ezik eta hemen atzean eztabaida polita dagoela, porque zerk ez du jabego bat gure herri eta hirietan. Ze zuhaitz, pareta, espaloi, ez daka jabego bat. Izan, kudeaketa esan dezagun, publiko ardura udalaena dena, baina azkenean pertsona batek, kasu honetan, alkatea baimena behar dizu, edo pribatua, nire etxea edo nire lorategia delako, beste pertsona batek baimena behar dizu. Orduan, espazio publikoa bere horretan, hola hartzen baldin badugu, ez da existitzen, da espazio pribatua, porque bakoitzak, nolabait, baimena, azken batean, bakarrik pertsona bakar baten inguruan geratzen bada, ez dago horren inguruan eragiterik pribatua delako guztia. Ez badakazu diruri, claro, porque diruarekin espazio guztiak ikusten da, hemen genezkan adibide batzuk, ez dakit, Donostiako kursalen erabili nahi denean proposamen bazan, hor mezuak eta plazaratzeko, baliabide horiek ailegatze izateko, diru esan behar da, eta gizartean zati batek izango ditu bere mezuak eta plazaratzeko aukera. Baina herritar gehienek geratzen zaion bide bakarra, leku bakarra, bitartekaririk gabe, kalea izaten jarraitzen du. Eta jakina hor dagoela tentsio bat pribatu eta publikoaren artean, edo ze baimen edo zer ez. Baina hori, goitik bera, erabakita eta esatea ez, hau da dagoena, uste dut gai honetan mantendu ezina dela, porque arazoa areagotzea besterik ez dukartzen, eta gainera atzera eta oso urrun joan gabe, adibide asko azkagu bide horrek nora eraman ditzazken. Azkenean, ezin ateratzea erraz konpondu ziteken gai baten bueltan, eta lehenago arazorik ez egona, eske hori da bitxina, lehen ez egon arazoa. Ez egon. Por supuesto, herri guztietan bezala, gauza puntualak eta base den, baina Zumaia ez da inondik inora mugimendu asko izan dituen herri bat, aldarrikapen ez da hori ere ematen, porque izan ziteken, zenbait herritan, baina realitatea hala da. Eta bueno, ez dakit pizkabitxia da, azkenean onaino heldu izana. Zen ere, nik uste dut, hau, orain hementxe bertan egite behar oso esungarria dela, denon kontrasanak ere azala ezten dialako, gure gandik hasita. Eta hori da osasuntxoa nire ustez. Mila esker biei. Eta, bueno, bukatu dugu, bai? Ondo izan.